Bueno, bideo honetan geometriako ereduko bigarren ariketa ebatziko dugu. Vale? 3 atal ditu. Lehenengo atalean, enboten dizkigute 2 puntu, -3, -1 eta 2 -1, eta eskatzen duguten 2 puntu egitatik igarotzen dan zuzenaren ekuazioa idaztea. Gogoratu, zuzen baten ekuazioa idazteko behar duguna. Puntu bat eta malda. Vale? Orduan, zein behar dugu? Malda kalkulatzen. Jarri. Orduan, P eta Qtik igarotzen den zuzenaren malda izango da Q ken P eta Q ken P. Iren arteko kenketa, zati Xen arteko kenketa. -1 ken -1, zati 2 ken -0. Hau da, 0 zati 5. Hau da, malda 0. Malda 0 danean, zuzena horizontala da. Eta zuzen horizontalen ekuazio mota beti da I berdin balio bat. Beraz, kasu honetan, puntu bietan iren koordenatua -1 denez, bere ekuazioa izango da I berdin -1. Hemen posible izango zen jartzea, ekuazio puntu malda I berdin, I1 edo I0 gehi malda bider Xen X0. Malda 0 izan da, 0 bider Xen X0 hori desagertuko zen, eta gertuko zen I berdin I0. I0 da kasu honetan -1. Beraz, I berdin -1. Arraroa da, baina batutan, alda gertatu justiz kontrako hau da. Koordenatu hauek lekuz trukatuta egongo baziren, izango zen 5 zati 0. Vale? 5 zati 0 ezin da egin. Honek zesan nahi dau? 5 zati 0 agertzen bada, zuzen hori vertikala da. Eta bere ekuazioa izango zen X berdin, kasu horretan, bi hauek trukatuta egongo baziren, Xaren balioa, bietan izango zen -1, bai? Lekuz hartatuta. Beraz, ipiniko nuke X berdin -1 ekuazioa. Hori vertikala dania. Vale? Bueno. Bigarren atalean. Ametik pasatuz eta honekiko paraleloa. Beraz, zuzen batekiko paraleloa bada, egin beharrekoa zer da? Zuzen horren malda atara, eta zuzen paraleloak malda bardina malda bainarekin idazten direnez, puntua eta maldarekin ekuazioa idatziko da genuke. Orduan, lehenengo. Malda atarako dugu. Gogoratu, malda ataratzeko, hobeto pausuz pausu egiten baduzue, I bakandu. Vale? Beraz, 3i berdin -4x gehi 2, beraz, I izango da hori zati 3. Eta malda da, Xaz bidertzen geratzen den, hau da, -4 eren. Malda -4 eren bada, ekuazio puntu malda idatzita, dakoagu I berdin I0, -3, gehi malda -4 eren bider X ken X0, X gehi bat. Eta C atalean, A puntutik igaro eta A ataleko zuzenarekiko perpendikularra izatea. A ataleko zuzena, gogoratzen baduzue, zan I berdin -1, hau da, zuzen horizontal bat. Beraz, berarekiko perpendikularra bada, zuzena izan behar da, vertikala. Vale? Vertikala direnak, X berdin balioa izan behar da euren ekuazioa. 2 -3 puntutik igaro behar badau, Xaren balioa hemen 2 denez, ekuazioa izan behar da X berdin 2.